gabonan gainean jadanik eta ondo pasatzeko garaia dela denok dakigu, batipat gazteek. Hauek lanpeturik egon dira abenduko oporretan zehar gaztelekuak antolaturiko jarduerekin. Izan ere eta urtero bezala gaztelekutik hainbat ekintzetan parte hartzera gonbidatu zaie gaztetxoei. Joan zen abenduaren 20an eman zitzaion hasiera gabonetako gitarauari hegaldi simulagailu eta opari tailerraren eskutik. Santo Tomas eguna ederki ospatu ondoren gazteak perkusio tailerrarekin jardun zuten eguna musika tresnekin jolasean. Kreatibitate munduan murgindurik egun ederra izan zuten jartzaileek. Gaztelekuak antolaturiko beste jardueren artean boloak aurkitzen dira. Herriko bolatokian bildu ziren gazteak jolasteko eta ondo pasatzeko helburuarekin joan zen abenduaren 22an. Txuri urdinera bidaia edo futbol edo frontenis txapelketarekin ere ordu entretenigarriak igaro dituzte gaztetxoek. Baita pinpon txapelketa eta hainbat tailerrekin ere, berrerabilpenarena edo buztinarena besteak beste. Zerbitzu honetako arduradunek jolastu gari antolatu dituzte, eta gaztelekura bertaratu diren gazteak lagunekin eta primeran pasa dituzte gabonak. Altxorraren bila, eskalestriza edo singestar txapelketa antolaturiko jarduera arrakastatxuenen artean aurkitzen dira. Guztiek hori bai, gaztek jaiegun hauek hobeto igarotzea lortu dute.